Nei moda txiki-txikitatik gustatu izan zait, txikitan ja nire ama joste zituen gauzak berarekin josten ditun. Beti nire kolekzio guztietan saiatzen naiz naturako elementuk sartzen. Lorek ez balin badia, izango ja paisaian kolorek, testura ezberdinak, volumenak, eta gero horretaz gain, hainbat diseinadore pilo bat gustatzen zaizkit, Dior, Chanel, alta kosturako diseinadore batzuk. Momentuz 3 kolekzio dauzkat, lehenengoa da kurtso amaieran presentatu behar izanun kolekzioa, proiektua. Bere izena Adelaida da, eta dago inspiratuta nire oso gertuko pertsona baten. Hoi plasmatu nahi izan dut kolorekin, testurakin, volumenakin. Gero nire bigarren kolekzioa beste erabateko telakin da, kasu honetan birziklatutako plastikozko botilekin. Eta beti gustatu izan zait pixkat investigatzea ez, eta era ezberdinetako telak erabiltzea. Orduan, azkenen emaitza nik uste politia izan zala. Gero nire 3. kolekzioan nahi izan dutena ikustea da ume batek daukan inozentzioi, garbitasuna, leuna dala umea ez, pixkat kolore gabekoa, transparentea. Hoi nahi izan dut lotu fantasiazko munduakin. Gehien bat erabiltzeten kolorea da txuria, nahiz eta gero beste kolore leun batzuk erabili. Nire azkeneko kolekzio honetan eskuz joste ditut kristalezko harri txikik. Normalen erabiltzeituten telak naturalak izatea eta kolekzio honetan baita hoi garbi euki eta hasieratik eta erabiltzeitut sedazko organtza, algodoiak eta beste erabateko telak. Momentu zindituten desfile guztik gehien bat izan dira hemen Donostialden, baina gero adibidez bat izanun Bartzelonan izan zala proiektu amaierako kolekzioa presentatzeko eta da azkenen plataforma oso garrantzitsu bat 080 dana. Azken finen, kutsak emate izun aukera, nik uste aukera paregabea dela. Hemen eukiteunak baita oso ondo egon dia, egia esan, ni behintzat oso pozik nago. Beste bat ingen Tolosan, desfile enkuentro bezala ez, kutsako bezerokin. Nik uste azkenen desfile baten parte hartzea oso garrantzitsua dela. Gehien bat ez dakitzulako inoiz zein egongoan desfile hortan. Eta gero, hemen kutsak emate digun aukera Valentziaga niteko desfilea, baita nik uste paregabea dela. Nire kasuan adibidez, unibertsitatetik atera nintzen aurreko urten eta orain lan pilo bat daukat. Azkenen, jendeak pilo bat ezagutze dizu, beak emate dizun publizitateagatik, desfiletan, marketetan. Orduan, horrek asko laguntzeu da. Gero baita, kriston espazioa handia lan iteko, eta uste moda munduan zailena hori dela, lokal bat eukitzea, leku askokin eta baita makinak eta eskura dauzkazula. Niretzako moda azkenen bizitzeko modu bat da, ez? Modako mundu honetan gauden pertsonan guztientzako dela gure sentimenduk ateratzeko bide bat, ez? Gure burutik ze pasatzean eta nola sentitzean momentu hortan.